Kaixo, gu Ander eta Naia gara eta gaur 100 Pipers joko dugu. Kaixo, ni Martin naiz, LH bostekoa eta Tarrajoren 8. estudioa ikutuko dut. Kaixo, ni Valere naiz eta Game of Thrones joko dut.
Kaixo, ni Maia naiz eta Under the Sea joko dut. Kaixo, ni June naiz eta Zur joko dut.
Kaixo, ni Jarenas eta Txoruz von Judas Macabreus joko dut. Kaixo, gu Ane, Maialen eta Jone gara eta gaur Zongeria abestia joko dugu.
gaur arabezko abestia joko dutxu. Kaixo, ni Peru naiz eta bateriako estudio bat joko dut. Kaixo, ni Usuenaz eta folk dance joko dut.
Kaixo, ni Malen naz eta eskluren joko dut. Kaixo, ni Nes naz eta dance rustik joko dut.
Kaixo, ni Sara naz eta Titanic joko deutsuet.
prima bestia joko dut. Ni Katalin naz eta Bartolome Calatayuden balsa joko deutsuet.
Kaixo, Lukanaz eta Berri joko dut.
Kaixo guztioi, gu Nora, Iraia, Lorea eta Telmo gara, eta gaur Billie Eilishek Lovely joko dugu.
Kaixo, Unai naz, eta gaur Toy Storyren hay un amigo en mí joko du. Kaixo, gu Irantxo eta Aitor gara eta orain zurekin batera joko dugu.
Kaixo, ni Maialen Mota naiz eta gaur Johannes Brahmseko bals bat joko dut. Kaixo, ni Alasne naiz eta Beautiful Things joko dizuet.
eta la obertura de Guillermo Tell joko dut. Kaixo, ni Martxel naiz eta gaur bateriako estudio bat joko dut. Kaixo guztioi, gu Nora, Lorea, Irantzunai eta Lezuri gara, eta gaur Borzaken Largo from the New World Symphony joko dugu. Hau, 9. sinfoniaren bigarren mugimendua da.
Bueno, pues eskerrik asko guztioi etortxeagatik. Audizioa amaitu da. Espero dugu asko gustatzea. Neskak eta mutilak egin dute lan ederra kurtsoan zehar abesti hauek eta instrumentu guztia jotzeko. Eta hurrengo urtean gehiago eta hobeto. Decía que la audición se ha acabado, que los chicos y las chicas han trabajado muchísimo para poder enseñaros lo que han tocado durante el curso y enseñaroslo a vosotros. Y muchísimas gracias a vosotros por venir y sobre todo a ellos por el trabajo que han hecho. Así que un fuerte aplauso.